Euskara larrialdi egoeran dago. Euskara larrialdi egoeran dago. Euskara larrialdi egoeran dago. Garai ilunak bizi ditu euskarak. Euskarafobia nonnahi, auto ukatuak, ideia erreakzionarioak, bi estatu nazio bat zapaltzen, eta zapaltzen. Ito nahian, isilarazi nahian, ilunpean utzi nahian. Baina teoria batek, hala dio, gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude. Euskalgintzatik diagnostiko bateratu bat eginda eta adierazi da euskara larrialdi egoeran dagoela. Baita ere bestelako sinonimoak erabili izan dira, euskara minorizazio gorrian dagoela esaterako. Ikusi dugu datu eta joera soziolinguistikoetan, ikusi dugu eguneroko bizipinetan edo hizkuntza eskubide urraketa bakoitzean nola larrialdi hau agerikoa den eta egunerokoan bizi dugun euskaldun eta euskaliztun komunitate osoak. Gaur egun Euskal Herrian bi hizkuntza hegemoniko espainola eta frantsesa dira. Nolabait bi estatu horien konstituzioek ere behartzen gaituzte Euskal Herritar oro bi hizkuntza horiek jakitera, eta euskara une oro hautazkoa da, ez da inondik ere beharrezkoa, eta gainera gaur egungo Euskal Herriko egoera orokorrean behin eta berriz hautu hori egiten dugun hori ere hizkuntza horretan bizitzeko eskubidea ukatzen zaigu, beraz horixe da gaur egun Euskal Herrian daukagun egoera. Digitalizazioa, aldaketa demografikoa eta barrak eragin zuzena dute gure komunitatean eta horietarako bideak, alternatibak eta tokia bilatu behar dugu. Eta ikusten dena da, azken hamarkadetan izugarrizko lana egin dela gaur egun arte euskara bizirik mantendu ahal izateko, euskaltzale askok izugarrizko lana egin dutela, baina iritsi garela, orain arte egiten dugun hori eginda, ez dugula lortuko euskararen biziraupenean edo euskararen normalizazio prozesuan aurrera egitea. Beraz, aldatu beharra dagoela orain arte egiten duguna. Egoerarik ilunenetan argizpiak topatzen daramatzagu urteak eta urteak. Iluntasunetik argira ekarri zuten zenbaitek gure hizkuntza. Kantuz kantu, kontuz kontu. Argizpi horiei pasatzen uzten dieten zuloak estaltzen saiatu dira, behin eta berriro. Saiatzen jarraitzen dute oraindik ere, baina uraren pare, argiak ere bere bidea topatzen duela beti erakutsi digu historiak. Baita eremurik ilunenean ere, eta oraingoan ere, hala izango dela dirudi. Euskaldunontzat inoiz ez da euskaraz bizitzea erraza izan, une oro korrontearen aurka egiteko autu bat izan da, eta gaur egun ere hala izaten jarraitzen du, eta gainera ikusten gabiltza kontrako indar horiek agian azken hamarkadatan apur bat lasaiago ibili direnak edo ez behintzat hain modu esplizituan euren aurkakotasuna adierazten, aurkako indar hori edo erreakzio hori indartzen dabilela. Eta hori nolabait bada baita ere seinale euskaldun gisa lorpenak lortu ditugunaren seinale eta horren aurrean badator erreakzio bat. Eta hori sumatzen dugu Euskal Herrian eta batez ere Frantziar eta Espainiar estatuengandik, baina uste dugu baita ere irakurketa global bat egitea ezinbestekoa dela eta justu mundu mailatik datorren olatua ere, olatua atzerakoi eta erreakzionario bat delako hori guztia. Mehatxu bezala, bai uste dugu testuinguru korapilatsu honetan egoten aldirela askotariko jarrerak eta alde batetik euskararen defentsan norabide argia eduki gabe hartzen aldugula bide batzuk sektore zaurgarrienak jo puntuan ikusten alditugun eta jakin barra dugula hori nola kudeatu. Eta beste alde batetik mehatxu bezala ere bai euskarafobia sustatzen duten jarrera horiek auspotu daitezkeela. Aukeretan alde batetik bai ikusten dugu instituzioetatik badagola beharra ardura hartzeko eta alde batetik ofizialtasunak behar duela euskara lurralde osoan, hori delakoz
oinarri minimoa. Eta beste alde batetik, hizkuntza politiketan behar dugulakoz jauzi handiago bat. Beste alde batetik, aukera handia dugu gizarte aktibazioa sustatzeko. Eta hemen, hiztun komunitate oso bat aktibatu behar dugula. Eta hor badugu Euskalgintzaren Kontseilutik atera genuen Euskaltzaleon gida, eta hori, badire urratsi desberdinak, bakoitzak bere eremutik egin ditzazkenak. Izan Euskalduna bazara, Euskaraz biziteko autua egin, Euskararen jabez bazara, Euskara ikasteko urratsa egin, hizkuntza eskubide urraketarik ez onartu, kontua politizatu eta bertan edo horretarako antolatu. Datuek diote gaur egun motivazioa dela edo euskararekiko atxikimendua dela euskarari eusteko gure indargune nagusia. Beraz, uste dugu zentzu horretan badaukagula hori indargune garrantzitsua dela eta jarraitu behar dugula indargune hori auspotzen. Eta zentzu horretan EH-etik bai pedagogia euskaltzale eta independentista egiten kontzientzia horiek astintzeko. Bide bakoitza urratuz egiten du aurrera euskarak. Pausoz pauso, eskuz esku, hitzez hitz, eztabaidaz eztabaida eta argizpiz argizpi. Pizkunde berri baterantz. Herri gogoa motor, ekimen desberdin ugari norabide bakarrean. Noranzko berean, euskararen normalizaziorako bidean eta herri aske baterako bidean. Larrialdian gaudela erran genuen Kontseilutik, baina etzen hortan gelditzeko dei bat, baizik eta aktibaziorako dei bat. Hortik etorri zen abenduaren 27an Bilbon egin genuen ekitaldia. Gure nahi bazelakoz komunitatea batu edo batzeko beharra zegoela eta horretarako momentu bat behar genuela euskaltzaleok batu antolatzeko. Eta horretarako dei bat edo horretarako momentu bat izan zen abenduaren 27ko pizkundea edo pizkundearen ekitaldia. Pizkunde baten beharra badugulakoz euskal hiztun komunitateak eta abendukoa lehenengo momentu bat izan zen horretan guztian. Orain, ekainaren 13koa horretan bigarren urrats bat da eta pizkundea prozesu bat bezala ulertzen dugu eta pizkunde hori eragiteko beharrezkoa dugu Iruñan kaleak hartu eta jendarte oso bateri dei egitea. Euskaltzale independentiston bigarren topaketa hau lehenengoa egin eta 3 urtera datoz. Testu inguru konkretu batean eta aipatu euskara larrialdi egoeran edo minorizazio egoeran dagoela. Eta nolabait, orain arte egiten duguna aldatzeko beharra dagoela. Beraz, hor datoz topaketa hauek. Euskararen pizkunde berri baten beharra aldarrikatzen ari garen momentu batean. Eta euskararen pizkunde berri hori adierazi dugu euskaltzaleen mobilizazio masiboarekin lortuko dugula. Eta beraz, topaketa hauen helburua bada elkarrekin, euskaltzale independentistok elkarrekin hausnartzen jartzeko, baita ere formatzeko eta ikasteko, eta saretzeko ere bai, horrek bermatuko digulako euskararen pizkunde berria hau sortzea. Eta zentzu horretan, izenak berak dioen bezala, euskaltzale independentiston topaketa da, Euskal Herrian euskarazetik euskararen borroka independentziarekin uztartuta ulertzen dugulako. Hain justu, euskararen zapalkuntza hau egiturazkoa dela ikusten dugulako eta egiturazko zapalkuntza hori gainditzeko modua estatu propio bat dela uste dugulako. Abenduan erran genuen bezala, mundua hizkuntza minorizatuen kontra badator, gu jarriko dugu euskara mundu bizigarriago baten alde, eta horregatik ekainaren 13an elkartuko gara euskaltzale guztiok Iruñan.
Euskal Herri aske bat eraikitzeko uste dugu Euskararen aldeko borroka zentrala izan behar dela. Eta zentzu horretan dei nahi nieke euskaltzale guztiei tokian toki borrokak aktibatzera eta antolatzera. Antolatzeak berak emango dizkigulako beharrezko baliabideak eta baldintzak benetan euskararen normalizazioan aurrera